Don kikilikon. Zein polita den euria, zein ederra. Neri kantatzeko gogoa ematen dit. Baira, Plistiflasta, plistiflar, mela, mela, ta, blai, blai. Plistiflasta, plistiflar, mela, mela, ta, blai, blai. Zaparrada sin fristiña, harrikos korra guzti. Plistiflasta, plistiflar, mela, mela, ta, blai, blai. Plistiflasta, plistiflar, mela, mela, ta, blai, blai. Mirri, nortzu dira hauek? Hauek ilun betaldekoak, trintxerpeko ilun betaldekoak, txistulariak eta akordio jotzaileak. Euski, kaixo laguna, zer moduz, ondo? Mirriek jontzuko zaituztet, Mirri ire eskutan zeok gaurko txolartea, Eskerrik asko gaibe. Bai, agurtu behar dizkizuet nire adizkide jatorra hauek. Lehen da bizikoa? Txomin. Zer dago? Txomin Agirre Gomez Korta. Oi. Eta hau, Marigoxe Gaztelumendi da, eta galdera bikain bat egin behar dizut. Nire nobio izan nahi alduzu. Zergatik ez ba? Ui, fantastiko. Eta hau, Xavier Jacinto. Kaixo, bai? Ondo xaude? Bai, noski. Ergi. Zer joko diguzue? Ba, joko dugu Bonifacio Laskurainen txori kantak. Aurrera txoriak! Oso, aizue, eta bigarren obra, zein izango da, Mai Jose Peixoso, nenobio den, kasila nenobio den, horrek ez zaitezu. Ba, kontrantza presioso bat. Kontrakoa da? Ez, kontradantza bat. Ah, kontradantza, Asi.
zorion, don kikilikon, agurte bitxirri, mirri txiribiton, 2000 zorion, don kikilikon, agurte bitxirri, mirri txiribiton. Eta orain Deboluzoneko lehiakideak aurkeztu behar dizkizuet, eta aste honetan gainera bi taldeak berriak izango ditugu, labetik atera berriak, izan ere joan zen astean Legazpiarrek alde egin baitziguten, lau aste pasa ondoren. Eta hemen nirekin dauzkat urretxuarrak, eta urretxuarren iratxoa hortzi dugu, kaixo hortzi. Hola hortzi. Zuk abesti polit bat ba omen dakizu. Abestuko diguzu? Bai. Ea ba. Lurteietu barzako alepuan, ibili erko dugu, hortengo negoa. Riau, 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 zakataplon, hortengo moria, utzi alde batera, eskaldu gentia. Riau, riau, zakataplon. Está. Ya está. Eta urretxuarrak, hoiek baziren, bestaldean berriz tarra dauzkau. Berriz, herritik, berriz datorren berrizko taldea. Eta beren iratxoa, Iñaki, kaixo Iñaki. Kaixo. Eta kantotxo bat kantatuko duzu, ezta? Kantotxo polit bat Iñaki, zu ba omen dakizu ba, kanta bat. Bakizu, ze kanta zen hori? Galdetuko dugu? Esan ba, esaixu. Zein zen kanta hori? Txerri mirri eta txerri bitonena? Zein ba? Esaixu ba, txantxibiri? Ea, txantxibiri? Lasai, luzatu egin. Txibiton dena egingo aldugu zozketa. Bai, ezta? Txibitone bai da dakiela. Bueno, orain, begiak estali egin behar dituzte biok, Estali begiak? Estali begiak? Horrela, ez, ba, esku batekin bakarrik. Eta bestea, zakutxon sartu behar duzu, ea. Utziek toki pixkat txibiton. Ea, torri orain. Venga, sartu eskua hor. Sartu eskua. Venga. Ea, bolatxo atera. Batak, ea, zu bestea. Ea, orduan, urretxuarrak salsa taldekoak izango zarete, eta pikakoak berriz, berriz tarrak izango ditugu. Eta txibitoni etzaizkio ahaztu. Bain bai, poza, bioi. Gauza galdatu dira. Bueno, zuei gauza gogora zibakarrik. Orain erakutsiko dizuetan gauza hau, Erroke kapiteinaren kontutxo hau, serio demonio eta zintzo ikusi zazuen mesedez. Esaidazu, Filipurdi, esailutzaizuke gustatuko nirekin ezkontzea. Gubion bizitzak betirako uztartzea. Ni zurekin ezkondu.
Baina nolako tentelkeriak esaten dituzun, Erroke. Doma polita zera, polita guztiz bai, baina hala ere zaude, oraindik ezkon nahi, ezkon gaitezen biok, esan zabazu bai. Ni zurekin ezkondu, ni zurekin Atxoak ozpinetan! Esango aldidazu zorgatik ez duzun nirekin eskondu nahi. Ni piraten errege nauzu, eta emakume gehierentzat aukera tentagarria. Aukera tentagarria zu. Gauza graziosoak esaten dituzu, Erroke. Zu piraten errege. Tontolapikoen errege zarazu. Aspaldi esan izu. Piraten errege naizela esan dizut. Eta mundu guztiak nik agindutakoa bete egiten du. Eta piraten errege baldin bazara, zergatik ez dizu inor sinisten? Bai ez denak sinisten didate. Bote, boteka, bombolito, rakarra, bote, boteka. Ea mukitzu salabardo, emaidak pelota hori. Zer esaten ari da? Niri agarrajo. Ikusten xilipurdi, pelota emateko agindu diot, eta bere halakoan eman dit. Ez da egia hori berak kendu dit! Aurrei pelotak lapurtzeko besterako ez duzu balio. Erroke kapitaina, itzuliko aldiz pilota! Ixilik izkila, ni piraten errege nau, eta nahi dudan egiten diot. Erroke kapitaina, Zer gertatzen, karramarro. pilota itzultzen badit, nik esango diot zer behar duen Madame Xilipurdiren bihotza irabazteko. Lanpernak bokadilloan, eta zer da gikik mukitzu horrek amodio kontuetaz. Ni oso mutiko azkarra nahi. Erroke kapitaina, Zer? berori beti pirata guztien errege dela esaten ari da, ezta? Bai, fauna. Eta inork ez dio sinisten. Atributoak falta zaizkiolako. Tributoak hortalako hazienda bazegok. Atributoak esan diot. Inoiz ikusi aldu inoiz kapitainak errege bat koroea eta tronori gabe? Koroa, arrazoi. Karramarro ustelak. Ez da munduan, koroa eta tronorik ez duen erregarik. Noski, pilota itzultzen badit, neronek ekarriko dio bai tronoa eta bai koroea. Ondo, koroa eta tronoa lortzen badidak nik ere emango diat. Pelota. Bote, kape, nola. Ara, kapitaina, atsegin altzaio koroea? Polita da. Polita da, Ederra da. Dotorea da. Ekarri, jantzi egingo dut. Ez da pensatu ere, kapitaina. Erregek ez dute norbere koroea jartzen. Zerbitzariek laguntzen diote eta ezartzen diote koroea. Ondo, jantzi egidak bada. Bai, berehala, kapitaina. Erroke kapitaina, piraten errege. Orain bai benetako errege ematen duela. Ondo, Xilipurdi deituko dut, orain bai nirekin ezkondu nahi izango duela. Baina kapitaina itzuliko din nire pilota? Tori eta bagian utzinazu. Iupi! Xilipurdi! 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 Ze eskandalo klase dau. Ez alduzu ezer berririk aurkitzen. Bai? Ez naiz orain benetazko piraten errege. Itxoin, eta oraindik ez da dena bukatu. Begira, nola esartzen den erregea bere tronoan. Bai, orain benetan errege zara. Astakiluen errege!
ea puxtarri mordoska banatzen dugun gaurko honetan ere. Salsa taldean, Manex, Eriz eta Mari Angeles dauzkagu, eta berauek, bueno, bi behintzat urretxuarrak eta bata behasaindarrak. Zatozte, zatozte. Eta pika taldea osatzen dute, Agurtzane, bertan da Ander eta Juan Antonio ere. Hauek berriztik datoz. Eta gaurkoari hasiera emateko, lehen da bizi Mari Angelesekin hasiko gara, eta Mari Angelesek aukeratu duen gaiarekin gainera. Euskal Herriko ibaiak. Non jaiotzen da Errobi ibaia? Nafarroko Auña mendi, katea. Bai, baina zein mendi zehatzetan? Demora, Orion mendian jaiotzen da Errobi ibaia, oker. Lunbierreko mendizintzur edo arroila zein ibaiak sortua da Lunbierreko mendizintzurra? Arga. Ez. Ega. Ez. Aragoi. Ez. Arakil. Ez. Irati ibaiak. Nora joaten dira Osingain ibaiaren urak, Atlantiko itsasora ala Mediterraneora? Atlantikora. Barka hor ezin dizazuk dutzi Mediterraneora joaten dira. Zein ibai elkartzen zaio Nerbioi Laudion? Ibai Zabal. Laudion, ez. Laudion ez, Altube. Altube ibaia, zuzen. Nola izena du Atarratze eta Mauletik pasatzen den ibaiak? Uhaitzandi. Uhaitzandi, zuzen. Zein herritan itsasoratzen da Lea ibaia? Lekeitio. Lekeition. Pilotan, azken eskuz binakako txapelketa nortzuk irabazi zuten? Errandoneak eta Erretegi. Errandoneak eta Erretegi, zuzen. Nor da Jon Lamarca? Euskal Telebistako lankide bada eta programa aurkezten du. Zein programa aurkezten du Jon Lamarcak? Bota bat, sigira? Denbora. Arkupe saioa aurkezten du Jon. Nork irabazi du Hilario Barrenetxea literatur saria? Sarriona Indiak? Ez. Atxagat? Ez. Hau da, marka, ziria genuen. Eta azken galdera, Euskal Telebistak ematen dituen Ipar Ameriketako saskibaloieko partidetako jokalariak profesionalak ala universitariak dira? Universitariak. Universitariak, zuzen azken galdera. Bueno, bost puztara izan dira, hor txirriz batzu izan dira, baina nik uste oraindik ere lehiaketan gauz asko geratzen dira, beraz, denbora izango dugu guztietarako. Juan Antonio, berriz herritik zatoz, eta berriz gai aukeratu duzu. Beraz, nondik omen dator berriz izena? Berriz izena dator, dalako Oiz mendi azpizen. Herri oiz. Da horregatik dator berriz. Zuzen. Zenbat kofradia zeuzkan berrizeko eleizaurreak? 6. 6, zuzen. Nola zuen izena alkate berriak aurrekoaren gandik jasotzen zuen tresnak? Zelanda hori? Alkate berriak lehen alkate egondakoaren gandik zertxo jasotzen zuen, tresna bat jasotzen zuen. Zuzu ulertzen? Alkate batetik bestera paso egiterakoan, zertxo baita emoten zion. Bastoie? Ez. Liburuek? Ez. Liburuek... Ez. Onutzi egingo dugu, txuzo insignia. Bai. Non ospatzen zen alkate ordezkaketa edo erreleboa? Non ospatzen zen? Alkate erreleboa. Zein tokitan? Gerediaga alkatean. Elizaurrean. Bai. Durangoko merindaldeko Elizaurretako alkateak non biltzen ziren? Gerediagan... Gerediako San Salvador erritan. Zuzen. Nola zuen izena, Elizako organua estrenatu zuen berriztar organu jotzaileak? Bernardo Gaviola. Bernardo de Gaviola, zuzen. 1921. Zuzen nago horrendik. Ez, baina gurek esatie Barrixe. Barrixe dara. Ze izen du Iñaki Perurenak
Euskal Telebistan aurkeztu duen programak? Ziria da. Ziria! Arri jaso zaila, claro. Zein programa aurkezten dute Xabier Euskitze eta Ane Albizuk? Ieu, zuzen. Nola du izena Zintzilik taldea Madrilen eskaintzen ari den lanak? Antzerki lanak. Biderik ez. Ez? Izen bat ere ez? Pipin. Eta azken galdera, nor da Panamako buru den generala? Zeizen du? Badakit baina naz gogoratzen oin momentuen. Noriega generala. Eta guzti horrekin 6 izan dira asmautakoak, 6 puxtarri beraz zuentzat. Eta helduei pakean utzi, zuen toketara bai, biok. Eta orain bai erizen garaia dela, gaztearen garaia, eta gaztearen froga egiteko tenorea. Izkiak ez dituzu aukeratu, baztertu dituzu eta zenbakia aukeratu dituzu. Zauden tokian 30 segundu dituzu froga ikusteko, eta gero beste 30 egiteko. Denbora. Hori velozidadea, argi bakarra piztu da, baina txin, just dezagun pixkat. Demontre. Bigarren argiare piztu da, eta tartekoa baita ere. Beraz, 3 operazio egon daude, 10 pizkarri. Eta derriztarrak orain, zuen txanda, zuek ere zenbakia aukeratu dituzue, lehengo sistema berdina, lehen da bizi ikusi eta gero egin. Denbora. Ekin lanari. Ez barka segundu bat. Hau, kolore bereko izan behar du, Segi beste jartzen. Ez barka. Denbora joan da. Lastima, bata behintzat asmatu duzu, argi piztu da. Eta hori ondo dago. Eta beste biak berriz, 7 gehi 9 ken 8, eta 7 gehi 8 zati 4. Barka, hemen segundutxoa dutzi da zuen mesedez. Segundutxoa eta toki pixkatxoa dutzi. Jende askok galdetu digu, eta hemen parentesi bat balego modura ari gara lanean, baina piningo dugu. Jende askok esaten digu. 7 gehi 8 15 zati 4 ez da 9. Baina hemen parentesi bat dago. Ez da ipini behar 8 zati 4 2 gehi 7 9. Beraz, 3 puxtarri zuentzat. Eta orain ire txanda duk, Manex, eta lehen da bizi, gauza asko erakutsiko dizkiagu, baina tamainu ezberdinetakoak. Ordenean ipiniz Euskal Herriko
herri baten izena sortuko duk. Denbora. Amezketa. Amezketa ala alda? Zuzen, 10 puxterrik! Eta Ander Etxezarraga, berdin, igual, denbora. Denbora joan da, zein da? Ez dakizu? Lastima, zein genuen? Lizartza. Lizartza herria genuen. Tira. Eta oraingoz azken puxtarria lortzeko makinatxoa dardaroskopia dugu etorri hona. Eta zein aukeratzen duk, zailena edo beste agresiagoak? Zailena? Arriskatu, ea ba. Bala bezala abiatu ez, lasai joan adi. Guztarre gehiago salsa taldearentzat. Etorri hona, Ander, eta berdin. Lehen justu gelditu du, baina orain bai, ea, kontu zartu. Lasaitu adi, mantxo, ea. Amar Guztarri,
pika taldearentzat. Eta salsak 35 puxtarri ditu, eta pikak berriz 19. No, ez ditut nik nahiaina puxtarri banatu, baina ea gero azken frogan beste hainbeste eta gehiago banatzen ditudan. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Pasatxoritxo moko luzea, ez joan ez zerura bila, hain geru zuririk beharrezkero, ona hemen gure mutila. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Zeruan dira izar argiak, lurrean belarta loreak, gure etxean edertasuna, seintxoaren irriparra. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Itxasoa laino dago, Baionako barraraino, nik zuzaitut txoriek umeak, baino maiteago. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Ekaitza da odei ertzean, lasaia ene magalean, ametxetan den gure kutxunak, urrezkoa du bihotza. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Bombolontena enelaztana, ez egin lohorik basoan, azeritxoak eroan gozaitu, erbia zarelakoan. Bili, bili, bombolo, sendalo, akerra Frantzian balego, akerrak kanta, idiak dantza, hartzak danbolina jo. Burua nekatu ondoren, orain giharreak astintzeko tenorea da, eta horri ekingo diozu laizter zuek lehiakideok, baina lehen da bizi jakin dezagun gaur zenbatean dauden puxtarriak. Saltsak 35 puxtarri dauzka, pikak berriz 19 garbi da gaurkoan saltsa dugula irabazle, baina 15 puxtarri hauekin
pika taldeak bere puxtarri kopurua gehitu dezake 34 arte, eta horrekin sari hobexiago bat eraman. Gaurko froga, ur froga bat izango da, eta batek bomba edukiko du. Bombaz ura atera beharko du, bigarrenak ur hori lehenengo baldera bota beharko du, eta azkenean minutua pasandoren egingo duguna zera izango da. Bigarren balde hortan zenbat ur dagoen, ur gehien daukan baldea, ura izango da irabazle. Dena den ulertzea baino horrexago izango da ikustea, eta 1, 2 eta plast! Pika, pika, zuta, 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 baina zuek segi ura jasotzen bestela segurako uholdea antolatuko digutu eta ikus ditzaun kendo horretik ez tira, bagizu ez egingo dugun gauzak nahastu xamar daude eta bat eta bestea garbi ikustea posible ez denez eta nola zeinik irabazioen hain berdintxu frogak ez du behar bezala funtzionatu beraz 15 puxtarri bai salsarentzat eta bai pikarentzat. Eta, Ander, utzi lasai. Etorri hona, Ander. Etorri hona, tira, 15 puxtarri eta lehen zen euskatenakin 34, orain apustu egiteko garaia da. Bakizu apustu sekretua dela, hortxe idatzi daruzula. Eta, tira, nahi zuna. Listo. Ea bat txirrimitu gari. Bueltak eman. Ea gorria. Eaz... Pena orain artekoa. Ikusut ez dagoen zenbat apustu egin duzun. 9 puxtarri apustu egin dituzu. Beraz... 25 puxtarrirekin geratzen zarete, eta 25 puxtarrirekin bizikleta bikain babintzat eraman dezakezu. Eta aurrera jarraitu behar dugu guk, pasadizua ikusi nahian, txiribiton bakizuela ez dela gure artean. Goiz jeiki, aldegin zuen, eta nora joango gure txiribiton, eta Londresera joan zaigu. Londresen aktore izan nahi omen du txiribitonek. Kontxo, sugara mordiko sorgin txikin horiekin anolako konjurua, Londonaino, eta korrika etortzea. Baina benipen, iritsi atxu, Londona mirri. Ta zer derizkiok? Etxo gaizki? Etxo gaizki? Munduko iririk garrantzitsunetako bat delarik London mirri. Eze xamarra, lainoa eta automobil gehiegi. Ara fina mutila. Eta hemen gauden leku hau zer? Zer iruditzen? Kale txikina? Kale zikina. Kale zikina. Hau munduko plazarik famatuena du, mirri. Piccadilly Circus. Nola? Piccadilly Circus, mirri! Hoize duk nik astero, azokan erosten dudana, Piccadilloa. Lasai, oroban ez diago hemendik muitzeko beharrikan. Hemen itxoixesak eguk txiribiton etorri artean. Baina, zergatik hemen? Agina, James Bond izateko
froga horretan pikadillo eginda utziko dutelako. Zein lerdoa ez den, Mirri. Ja, guazen bat txibitonen bila. Guazen! Nero niene joango nahi seizbot izateko froga hoieta. Txiribiton eliminatuta gero, neu izango nahi zaukera gehien izango duena. Ikusten ari naiz nire izena, izkigorri handitan! Mirri! Mende honetako 007 agenterik baliotsuena, kementsuena, jatarrena! Banoa, Kontxo! Esan, potolon. Euskalduna, Esan diate, Euskaldunak indartsua zaretela, baina ez dia nik iregan horrelakorik ikusten. Potoloa bai, baina indartsua. Zera, pelikulan asto zahar bat ateratzen omen da eszena batian. Iretzat izango da segura asko. Zein paper politia, zein pertsona jatsegina, astoarena. Azaitezen saiotan lehen bai lehen. Tira, broma bat besterik etzan, motel. Ikara izango dek ire aukera. Adiskideak, motel. Venga. Kontuz. Zer den hau? Olioa, motel. Nire muskulo zoragarriak nabarmen daitezen. Nire gorputz irarasleak neska guztiak zoratuko ditu. Bueno, ordua da. Zineizarrik dizdiratxuena bihurtuko naiz gaur. Gero arte, potolon. Da suerte hona izan. Jaun Andreok, azkenetan gaude. Bi hautagai besterik ez dira geratzen. Sean Connery eta Charles Viton. Eta lehenengo probaria zera emango diogu. Indar frogain zuzen. Hemen gure aurrean ditugun pisuetatik handiena jasotzen duena izango da irabazle. Aurrela lehen hautagaia. Jauna, Sean Connery jauna. Txalo handia. Azkenean, Mirri. Itxo egingo nauk. Errendi egin da neok. Entzutan dituk txaloak? Honek esan edu froga hasi dela, Mirri? Guazen barrola! Mirri, ago, io oso urduriagota. Ni urdurinagoela! Bai, urduriago. Ni urdurinagoela! Ni urdurina! Begira, enio bateri... Eta hori zer, Mirri? Oso urduriago. Eta gainera zergatikago urduri. Segatik nagoen. Ezin diat esan sekretu txoa duk.
Eta gaina zer rollo, guazen barrura hasia dukena. You can come, sir. Zer? You can come, sir. Zer dio, txerri? Ezin dela sartu. Eta jakin aldezaket, zergatik ez dagoen sartzeik, Etiporek ez dakit ninor nahi, mirri munduko baraxariko akumena, eta zu nor zara gainera horrelakoik izateko. Mirri, mesedez. Ze mesedez enborru, esan dia sartu ingo gara eta sartu ingo gaitu, kotx. Please, sir. Baina, ze plixeta eta ze txisteta ze 8:15. Sartu ingo garela esan dut, sartu behar dugulako, eta nindei dudalako. Eta sartu ingo gara. Bai, jauna! Eta goazen barrura. Eternio bateri urduri. Ea, Kloti, zenbat aldiz altxadu pisua zinkonerik. Bat? Bi? Barka jozen motel txamarra data. Azkar, kontxo. Lau? Bost? Sei aldiz altxatu du. Zeinen indartsua den. Nik izan nahi dut pelikulako aktore izan nagusia. Xo, Kloti. Eta hogain Euskal Herritik etorria. Txirri Biton. Baina zer egiten duzu? Hau da nire heroia, Xo, Txiribito jauna. Benetan indartsua zagera ematen duzu, baina zer egin behar duzu izugarrizko harri horrekin. Bravo, Txiribiton, ondo entrenatu etorri naiz. Ikusi aldek Mirri, baina non sartu ote da? Ulertezina, maravillosoa. Maite zaitu, Txibiriton. Zu zara nire pizti zoragarria. Isiltzen ez pasaga, kalean utziko zaitut, Koti, kalean utziko zaitut. Azkira, Txiribiton, azkira. 10 puntu. Zu izan zara, proba honen irabazlea. Lortu duzu. Oraindik ez!
Horretik ez! Gaxoa, txiribito! Aien modu! Txiribiton, barkatu inbiarko didak, baina kompetentzia inbarriat. Nik ere, James Bond izan nahi dut! Kontxo, orain lortzen dira zergatik zegoen hain urduri gure mirri. Ea zertan bukatzen den guzti hau. Baina txiribiton, zergatik ez zuen ezer esaten. Lotza! Baina espaldiko laguna gaitu? Beno, zer bidera klase dau, nortzarazu. Ni nor naizen? Mirri naiz, munduko aktorenik onena. Eta nik ere froga egin nahi dut. Zer galtzeko beldurra aldaukak? Esan, zer egin behar da? Arri gainean, jarri, oso gau zerretxa duk. Txurimaloaren egin? Nite bai betiat. Eta gainera lertua! Ez, jauna, egin behar duzuna zega da. Arria altxatu. Horri. Arria altxatu? Baina, asko pexatu behar dik? 300 kilo? Txiribiton kasekin bezain beste? Haula lerdoa eta gainera kakatia! Nik kakatia ikaltzatu inalduk. Nik kakatia ikusiko duzue nor den mirri. Itxoi! Ai, ama! Utzi! Oango nabita! Hau lutsa! Altxatu egin dut! Lortu duzu! Oso atsegina zara! Nere potxoki xarmanta! Ikusten? Eta gainera oso ipurdi politxa duzu! Zamarra txorri! Zuretzat ere 10 puntu. Hautagaiak orain arte hain banataude. Jaun Andreok, minutu batzu barru, bigarren proba hasiko dugu hementxe bertan. Dotoretasuna proga gainditzeko, hautagaiak tango bat dantzatu behar izango dute erarik dotoreenean. Oso ondo mirrita txiribito. Ez dut uste, inoizen ondo pasatu danean. Lastima baina, ala ere kalean gelatuko dira. Mirrita txiribiton ez baitira, hain dotoreak. Haien gana, bano, haien gana. Eta gaurkoz, onaino pasartea. Pasaizoaren urrengo atala datorren astean eskainiko dizugu, eta datorren astean beste hainbat gauza ere izango dira. Baina lehen da bizi zuekin joan zen astean egiten nuen galdera kunplitu nahi nuke gaurko honetan. Joan zen astean akordatzen bazarete, galdera oso erraz bat egiten izuen. Nortzuk irabazi dute, zein herritako jendeak irabazi zuen joan zen astean? Erantzuna, hauxe. Pika taldea izan. Garbiago ezin ziteken egon. Legazpiarrak genituen 4 astez, gurekin egon zirenak eta joan zen astean ere garaile suertatu ondoren, bidali egin behar izan genituenak Dondonki Kilikoneko legeak horrelaxe direlako. Eta guztioen artean, Eiker mesedez, 3 postaltxo aterako izkezurtik? Nahastu nahi bauzu edo erdiak lurrea bota, Lasai ibili. Gora eta bera. Ekarri 3. 3 zein izango da lehenengoa? Hau, erdikoa.
Lehenengoak, esan ohi dugun bezala, irrati kaset bat jasoko du etxean, eta lehenengoa Manex Amenabarro Legorretarra dugu. Eta beste biak irakurtzen zaletu zaitezten, beste biak liburu sorta bikain bat jasoko dute, eta Igor Balerdi alegitarra, eta beste berriz, kasualidadea, Einaut Balerdi alegitarra. Zein dugu, ba? Tira, hiru hauek jasoko dituzte gure etxeko sariak, eta aste honetako galdera, lehen, ez da akordatzen zareten nola esan dizuedan, momentu batetan, Erroke kapitainaren joan etorri hura ondo ikusteko, ondo ikusi baldin baduzue, galdera jakingo duzue. Nori eskatu dio Erroke kapitainak berarekin ezkontzea, nori eskatu dio ezkontza Erroke kapitainak. Erantzunak ohi bezala, Don Kikilikon, 625 posta gutxatila Donostiara. Eta lehen bailen bidalizki duzue gainera postaltxoa gatorren astean geurez dozketan sar ditezen. Aio esate besterik etzaigu geratzen, baina lehen da bizi noski berriztarrek zesai eramango dituzte. Mirrita Txibiton! Ara. Txalo bero bat! Txierrindu marabilloso hori eta gitarra bikain hori eramango dituzte berriztarrek, eta zuei aio esate besterik etzaigu geratzen. Atorren astean zuekin izango dituzue, urrun arte, ondo bizi.